Eta biak izan. Kaixo. Hemen esan dezakegu legebiltzarreko saioa astera doa, ez? Eskerrik asko diputatu Llano Andreak etortzeagatik. Halako solemnidadea daukatoki honek, ez? Arratsaldean, barkatu luzapena, astero etortzen naiz autobusez Bilbora, baina gaur hiri ezezagun bat aurkitu dut, kaleak, dana, bufanda txurigorri uholde baten kontra igeri egiten etorri naiz, eta horregatik bilatu naiz berandu. Bueno, gaur, justu, ari zait arnasa itzultzen. Gaur, hizketagai aldizkari literarioak ditugu. Esan beharra dago, dozenaka aldizkari literario izan ditugula 20. mendean, baina gehienak oso bizitza laburra izan dutenak. 2 urte askok, adibidez, Ustelak urte eta piko, Potek 2 urte, Euskadik 3 urte, baina badira salbuespenak. Horietako bat eta agian nabarmenena Egan izango da, 1948an sortua eta urte askotan ura izan zen euskeraz argitaratzen zen aldizkari bakarra. Hori merito handia da, gero ere beste meritoa da zenbat urte iraunduen, ez da. Beste salbuespen bat, Maiatz da, 1982an sortua eta oraindik ere bizirik. Eta aldizkari gehienekin alderatzen badugu, bada beste salbuespen bat, oraindik ere bizirik dagoena, eta da Erlea. Gaur hontaz guztia hitzeiteko Lucien Etxezarreta, kazetaria, eta Maiatz sortu zuen taldeko kidea. Beraz, hortaz badaki zerbait, eta Landergarro, kazetaria eta idazlea ere bai, literatur aldizkarien inguruan hausnarketa bat baino gehiago egindakoa. Antolatzaileek eskatu didate galdera batzuk antolatzea, eta hoixe egingo dut. Lehenengoa, ba ote dago lekurik aldizkari literarioentzat gaurko merkatuan. Hori iruditzen zait galderarik badakit aurre erantzunaren zati bat emana dagola. Bai, ze biditugu. Baina ze pentsatzen duzu horri buruz, Lucien? Bai, badago hitz bat hor, merkatua esan duzu. Ez dakit antagonismo bat duzela badago hor, literatura eta merkatuarekin behar bada. Ez da, uste diru, nahi du diru kontu bat badela jendea nolazpeit hori erosten duena, edo aldizkariari buruz ari dena. Bera, utziko nozu behar bada, hasieran erran duzun hitz baten gehitzen zerbait, Karmel aldizkaria nahi nuen aipatu, hemen Bizkaian dena, eta aita Santi Onandiari esker ere urte askotan aritu zena, eta aspaldikoa dena uste dute, eta idatz eta mintz ere, Labairu elkartearekin aritzen dena, eta uste dut, eta ere beste aldizkari bat ere, Hegatz, Euskal Idazleen elkartekoa, ere uste dut adin bat duena, hola. Eta hola, hori hola, etortzeko berriz lekurik nik uste dut baietz hala ere, merkatua nola kontsideratzen den, uste dut eman dezagun espazio eta une berezi batzutan, eman dezagun Durangoko azoketan, eta liburu azoketan, normainetan, uste dut, Maiatzek zeurik bere bizitzaren erdia hortik ateratzen du. Gero, tirada txikiak dituztela literatura aldizkariek, hori uste dut ipatuko dugula gero esago, gure mailan, uste dut, merkatutik bizi girela, azken batean, eta merkatu txiki bat, biztan da, eta uste dut, gaurko mendean denek gustu bereziekin gira, tribuen edo leinuen denboran gira, pixka bat, eta uste dut literaturzaleek
Eta irakurlek, uste dut, hemen zareten, uste dut, eskertu behar zaituztegun adiskideak, zuek ere, alako lehinu berezi baten kide eta zuna agertzen duzue, onat etorriz, eta horientzat, uste dut, bada irakurgai interesgarri bat, aldizkari literarioa deitzen ahaldena, gero definitu behar da, pixka bat zer den, ere, torriko gira horretea, aldizkari literario bat, ere zer den eta nola egiten den, kasu ezberdinak baitira ere. Bueno, ados nago, esan duzunarekin, Lucie. Naiz eta susmoa daukat, Lucienek eta biok berez defendituko ditugula postura neko ezberdinak, gero, bueno, daukadan intuizioa da. Lehenik eta ben, nekin gunuke ezberdintasuna aldizkari literario eta literatur aldizkarien artean. Ze aldizkari literarioa esango genuke dela literaturaz hornitzen den aldizkaria, jasotzen dituena demagun pieza laburrak, poemak eta bestelako hibridoak, ezta? Bueno, betiko aldizkari literarioa ezagutu izan duguna, esan dezagun, nik ikusten dut dela aldizkari bat, pixkat maiatz aldizkaria den tankerakoa, ez? Pixkat artesanala, ez da gina esan ez, organikoa, txuri beltzean askotan, irudi gutxirekin, esan dezagun exigentea, ez? Letra askokoa, hasi eta buka irakurri egin behar dena, ez? Ez dena aldizkari bat ikusteko, ez? Begietatik sartuko den aldizkari bat, baizik eta irakurtzekoa. Horia nik aldizkari literariotzat daukadana. Eta literatura aldizkaria nik esango nuke dela, Euskal Herrian ez, behar bada orain egatxekin bai, baina pena ez detelako ekarri egatx, zoi erakusteko, egia esan pixkat motelibil nahi zor. Behar bada orain egatxek betetzen duen funtzio hori, nahiz da egatx urtekaria den, beraz ez da aldizkaria zentzu estriktoan, baina beste merkatuetan esate baterako Lig edo Keller edo olako aldizkariek betetzen dutena, non aurkitzen dugun gehiago literaturaren inguruko aktualidadea lantzen dela, ez? Elkarrizketa direla, albisteak, nobedadeak, kritikak, baita ere aurki daitezke pieza literarioak, esklusiban edo argitaratzen direnak aldizkari horretan, izan daitezken bezala poemak edo narrazio laburrak, baina nik esango nuke aldizkari horietan askoz ere ugariagoa dela kazetaritza tradizionalean jolatzen den generoa, ez? Kronika bat, esate baterako hemen egon zitekeen aldizkari literario bateko kazetaria, eta egingo zuken kronika literario bat esan dezagun, ezingo luke izan gure komunikabideetan aurkitzen ditugun kronika errespetuz nahiko aspergarri eta pixkat ortodoxo lauki almidoiz betetako horiek, baina bai ona etorri eta erekin aipatu eta ezagik zer, eta Arantxa Berandu etorri dala, eta hauta beste, eta pixka bat erpinak eta harimuturak eta bilatuz, baina azkenan kronika bat, izango litzatekena, nola bide barrietan elkartu garen dozena bat zoro gure kezkaz jarduteko, ez? Beraz, nik bi aldizkari horien arteko berezketa egingo nuke. Eta esango nuke, behar bada aldizkari literarioentzat toki oso gutxi dagoela, delako formatu bat oso exigentea dana, eta bereziki, Hego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian maiatzen adibide daukago, benik esango nuke, soziologoek esango luketen bezala, ezin degula adibidetzat hartu salbuespena dalako, ez? Salbuespena inoiz ezin da lege bilakatu, ez? Beraz, ez dut uste dagoenik korpus bat, irakurle kopuru sendo bat, aldizkari literarioa bere horretan hartzeko. Eta Bernardo Atxaga berak aipatzen zuen erleari buruz egin zioten
entrevista batean orain dela ez aspaldi, eta berak esaten zuen gauza niri oso deigarria egin zitzaidana, ez? Berak esaten zuen beretzako Erlea frakaso bat izan zala. Erleari buruz entzun ditugun gauza guztiak onak izan dira, nik ez dut gauza txarrek entzun, behar bat nik idatzi dut gauza erdi txar bakarra. Gero, zehaztuko dugu, niretzako Erleak kriston aldizkari ederra da, baina, nik egin nituen kritika batzuk, guztiz kreatiboak izan nahi zutenak. Baina Atxagak aipatzen zuen argi eta garbi, eta bere gaina esaten zuen disimulo hori gabe esan behartzela, frakaso bat izan zela Erlea, ez? Eta niri horrek zer pentsatu ikaragarria ematen dit. Zeikan Erleak hain zuzen ere zauzkan ezaugarri guztiak garaile izateko, oihartzun handia izateko, harrera zabala izateko aldizkari bat zeina komentatua izango zen, izateko aldizkari bat zeina irakurria izango zen, izateko aldizkari bat zeina antzestua izango zen, izateko aldizkari bat zeinari buruz egin ziteken dokumental bat, erreportaje bat, ezagik zer. Alegia, izan behar zuela aldizkari bat kapaziarekin iristeko toki guztietara, ez? Zuek ikusten malin baduzue, nik ez ditut ekarri baino, Erlea aldizkariaren hau da amargarren zenbakia, eta hemen ikusten dugu daudela Pedro Alberdi, Angel Alkain, Kepa Altonaga, Miren Bilabeitia, Itxaro Borda, Miguel Ángel Eustondo, Peio Esnal, Ariz Galarraga, Izpea Goenaga, Ariz Gorrotxategi, Juan Cruz Gurrutxaga, Iñaki Erestortza, esanet, bat bi irulau bosei, 32 lagun. 32 lagunek partatzen dute aldizkarian. Izen hauek ez dira, literaturan dauden izenik dizdiratsuenak, baina lehendabiziko alea hartzen balin badu, Erlearen lehendabiziko alea hartzen balin badugu, ikusten dugu aldizkari hartan, nik handikan gogoan dut, nahiz hemen ez daukadan txuleta, aldizkari hura zen Euskal Literaturaren Champions League. Oso hortzen den, ez? Grizien? Ez zerbait gehitzen aldut hor edo Bai, Erlea aipatzen baitugu. Badakizu, duela zenbait urte Argia astekariak egin zuen inkesta bat, nola egin antzerkia 500 pertsonentako, nola egin literatura, azken batean heldu gira hortarat, 500 irakurlerentzat. Hori zen arazolaria eta aipatzen balin bada hor lorpen edo frakaso hori, ez dut uste frakaso bat denik, uste dut literaturan, nik esan ezake, ondoko mendekoentzat ere askotan idazten dela. Erantza, orain aipatzen dira, aspaldiko zure liburuak, eta ontzen dira edo galtzen denborarekin, eta uste dut hor, eredu bezala Atxagaren fantasia eta talendu guztiarekin egina dela argi da. Munduko literatura guztiei halako uztarri bat bezala emanez, Euskal Herria mundiala dela, erakustea, berak hori esan zuen, unen aurkezpenean ere, Baionan behintzat. Hori da arazoa, Euskaldunek, eta hemen ere, Erlea zaleak Bilbon nundira, zelatetik importanteago balin bada Erlearen edukia baino, sinismorat aize erraz legatuko gera, hola ipatzen bada, binan ez da pentsatu behar, bakarrik behin-behineko gauza dela literaturaren emaitza, iraupenen ari den gauza bat da, eta frakaso hitzarekin kontu zen estuko, hori gana inean. Atxagak, nik esan dut, Atxagak esan zuela, ni osartzen, nik esanet... Apaltasun bat da ere, ongi da, edo. Ez zaitu iruditzen. Elegante, hitz elegante bat. Atxagak esaten zuen gainera, berak esaten zuen argi da garbi beretzako sintomatikoa zela. Adierazten zuela, gauza asko adierazten zituela. Zenta idatzia da, ez da antzi behar, 1700 irakurleren aldizkaria. Bai. Hori da, helburua menturaz. Literatura aipatzen dugunean, normalean izaten dugu gogoan liburuak izaten ditugu lehenengo, ez da? Literatura liburuak dira. Nola hala, liburuak izango lirateke planetak, eta literatura aldizkariak izango lirateke sateliteak. Liburuak mantentzen dira, euskal literaturan liburuak ateratzen dira, ugari, salmentak jaitsi dira izugarri argitaletxe guztiak esaten dutenez, eta planetak nola hala arriskuan baldin badaude, nola ez dira sateliteak arriskuan egongo.
Zein da, Landerrek aipatu du Erlea, Lucienek Maiatz, Maiatz iparraldean argitaratua da, Erlea Hego Euskal Herrian danak dira danontzat, baina jatorria desberdina da. Zein da desberdintasuna iparralde eta hegoaren artean? Nola zabaltzen da Maiatz? Bai, uste dut, lehen da bizi, uste dut... Arpide dunen bidez edo salmenta? Erdizka hola. Benan, lehen gauza da, zertarako egiten den edo egintzen aldizkari bat, azken batean, Erlea ez duke esan, baina da Euskaltzaindiaren ume bat, alako prestigiozko gauza bat, erakusteko eskual kultura dela, nola egan, plazarat, dantzatzerat biten aldela, beldurrik gabe. Maiatz nola egin ginuen, ez da osoki helburu berdinarekin hori egin zen, espazio libre bat egiteko, idazle berrientzat hori ginuen, duela 30 urte, etzen lekurik plazaratzeko idatzirik euskaraz. Ez balin bazen mundu kontserbadore baten haritik, edo garai batean badakizuean hemen bezala salatzen ziren apaizen, kontserbatismo, klerikalismo horren inguruan sortu gauzak, ez zirela aipatzen ahal gauza, eman dezagon bortitzak, erotismoa eta beste, holako gauzak aipatzen zen. Baina guk sortu ginuen hori espazio libre independente bat nahi ginuelakoan, ez ginuen diru laguntzarik eskatzen, izan ziren garapitak, ez da bada itxusiak ere gure artean, ez ginuen dirurik eskatu nahi, hori libreki izateko gizan, hori zen espazio libre baten egitea. Behar bada, ganen duzue, 0 gradua dela, hasieraren hasiera da hori. Egia da, belaunaldi berri bat bazen, unibertsitatean ibilia, iparaldean hemen bezala, intelektual asko seminarioetan ibiliak ziren, apaizen mundutik. Ona edo txaga da, baina etzen halako irekidurarik, eta kokagaten dugu beti iparaldean, Maiatzeko, 78ko Maiatza eta Frantziako espiritu libreago bat bezala eragile izan da, Euskal iparaldeko literaturan, nahiz gure klasikoak oso janginezake kakotxekin apaizen mundukoak diren, baina hala ere, beraz, bazen garai berri bat, eta 80 urte horietan, gogoran duzue behar bada, Frantzian kulturak alako indar berri bat hartu zuen, sozialistak eta Mitterrand eta bere gobernuak etorri zirelarik, batez ere Jacques Lang batekin gobernurat, hor, su berri bat zela bazen, eta iparaldean kalda handi bat bazen, begiratzen ginuen hegoaldeko hainbat literatur edo aldizkari literari bai, kontuz definizioekin beti zaila da, hortan zehazki sartzea, eta pixka bat iparaldeko batzuek, eman dezagun pot banda hortan parte hartzen zuten, beste batzuek ez, eta orduan nahi ginuen, kititxaro borda, Aureli Arkotxa, eta 10 bat lagun nola bildu ginen, eta bazirela talenduak, baliatu behar zirela espazio libre horretan, hola hasi zen. Gero, biztan da aldaketak behar da ipatuko ditugu, hori zen gure helburua. Uste dut Erlearen zat, eman dezagon, ez da bat ere hori da, kalitatezko literatura, edo beteren literaturan oso ezagutuak eta nola egan onartuak diren jendeen bilduma bat egitea, eta egia da, hori ikustearekin guari gira, ze jende seriosak, eta batzuetan gainera batzuk idazten zuten Maiatzen eta Erlean nahiago dute idatzi, erran behar da Erlean ere pagatuak direla, pixka bat, gutxi, bena badakit €100 edo €150 artikulu bat entzat, edo guk ez duguna egiten, eta ez da hori arrazoi nagusi bat, benen ikusten da, diruarekin egin lan edera da, eta autoreak epatzen ditugu, benen erran behar da, maketazioa eta Pamielaren argitarpen hori oso polita dela, eta ez da nola egiten duten dokumentazio hain aberatsa erakusteko, zinez, pozgarria da, eta gomendatu behar dizuegu. Lagunen publizitatea egin behar da, ez? Orduan, Maiatz banatzen da, alde batetik, arpideen bidez? Zaude, erran dezagun gure sekretuak, 250 egiten ditugu. 250. Ehun arpide duen, ehun bat, hola, saltzen dira, eta gordetzen gelditzen dira, hogei bat, 30 bat, hola, eta batzuetan, 63garrena, ez zaigo gelditzen bat ere, lau edo bost, hola. Hola erriteko, hola, nola den gure maila.
Neri iruditzen zait, primeran adirazi duela Luzienek zein dan, adibidez, bi adibide jartzeagatik, zein dan Maiatz eta Erlearen arteko desberdintasuna, zein den iparraldean argitaratutako aldizkariaren eta hegoaldean argitaratutakoaren arteko desberdintasuna. Atxagak esaten zuen ordainduta dago, nik ere inoiz idatzi izan dut Erlean. Atxagaren asmoa, zan hasieran berakala esaten zuen behintzat, ez ordaindu 100 piko euro baizik eta diru gehiago. Berak espero zituen esponsorrak, berak espero zuen enpresa handiak sartuko zirela hor, eta alde hortatik esaten du berak frakasoa. Baina, baldakiru, nolakoa dan gaurko euskal literatura irakurtzen duena? Badakigu zeinek irakurtzen gaitun? Lander. Ez dakigu. Azkeneko urteetan eginda literatura gizarteratzeko aregin oso berezia euskal literaturan, nik uste ez dagoela proporzionalki munduan inolako literaturarik non eman den ura gizarteratzeko hemen eman den ahalegina, eta horiek izan dira irakurle taldeak, ez. Irakurle taldeak ugaritu dira Euskal Herrian azkeneko 10 urteetan perretxikoak bezala. Eta literatur talde horietan ikusten ditugu irakurleak berez, bazeuden irakurleak, eta gero baita ere ikusten dugu jendea, olako gauza antolatuetan dagoten jendea, ez da, badagoenez, goazen, ez da. Eta horrek erakusten du, ezer ez dela ezerezetik sortzen. Gaur zuk esaten zenun, ona etorri zarenean esaten zenun gauza bat, niretzako oso adierazgarria denez. Nik ez nekien Atletikek hemen partida zeukanik, baina zuk pairatu duzu, hemen Atletikek jokatzen zuela, eta jende uholde bat zijoan partida orantz, ez da. Atletik ikustea jende uholde bat joaten balin bada, esate baterako, hola lehen biziko ideia etortzen zain agurra da, sekulako futbol zelaia daukate. Eskolako futbol zelaia daukita edonork nahiko du futbola ikustea jun. Ni bene honintzen, hola, kuriosia ez, ikusteagatik futbol zelaia barrendik, eta gogoa ematen zuen egoteko futbol zelaia hartan. Eta han gehatzeko ere, gogoa ematen zuen. Ni futbol zelaia banintz, eske, aste bururo, eukiko diru eukiko jongo nintzateke aste bururo, edo bi astean behin futbola ikustea. Ben, holako zelaia egiteko, baten batek dirua jarri behar du. Eta baten bat hori, erakunde publikoak izan dira. Erakunde publikoak dirua jarri dute. Beraz, jendea badoa uholdeka toki batera norbaitek alegin bat egin duelako, alegia politika publiko bat egin delako horren aldekoa, ez da? Eta horrekin esan edo da, ezer ez da ezeretik sortzen eta geroko emaitza izaten da alegin horren araberakoa, ez? Literatura taldeetan nik ikusi ahal izan duan, nik 2014 urtean publikatu nuen nire azkeneko liburua, eta egin dituen liburuarekin literatur talde batzuk, eta ikusi nuen, esan dezaket, atera nuen daturik deigarriena izan zara adina. Jende heldua zen, jende heldua da. Nik uste euskal literaturaren publikoa heldu xamarra dela. Eta beste gauzat esangoet, aski deigarria dena, eta da, euskal literaturan, nik ez daukat errekorra askorik euskal literaturan, errekor gutxi dauzkat, baina idazle gaztenetakoa ni naiz. Eta hilitxuria daukat. Ni eta nire eskalaguna Aide Rodriguez gara idazle gaztenetakoak Arkaizkanorekin batera. Gero, gu eta gero etorri da Danele Sarugarte, etorria beste batzuk ere, baina ikusten duguna da, gure aurrean, guk aurretik geneuzkan, gu baino pixka bat zaharragoa zirenak pila bat. Baina gure ondoren egondu alako, orain esaten den bezala kri-kri bat, ez? Guk publikatu eta gero ikusi dugu gure ondoren ez dela egon giro bat, ez? Ez dela egin, azkeneko urteetan literatura galdu duela, ez? Pixua gizartean galdu du,
prestigioa gizartean. Eta horrekin batera galdu duena izan da idazleak. Eta literatura aldizkariak edo aldizkari literarioak berdin zait nola hornituko dira ez palin bada idazleekin, ez da. Idazlea behar ditugu horretarako. Lehen aipatu dizuet Egatx aldizkaria, bakizue, zala, orain dela 2 urte arte liburuska bazan, Maiatz edo Erlea den bezala, ze liburuska dira, ikuste dituzue, mardula dira eta liburu formatua edo daukate, eta Egatx ere horrelakoa zen, Andolin Eguzkitzaren ideia izan zen. Egan bezala, azken batean, egan bezalako formatua. Egatx aldizkaria izan zen, hemen aski ezaguna den, Andolin Eguzkitzaren ideia bat, berak New Yorker aldizkaria ezagutzen zuen. New Yorker aldizkaria da, esan dezagun, munduko literatura aldizkari guztien aitapontekoa, da aldizkari importantena dudari gabe, urte gehien daramatzana eta testu onerak argitaratzen dituena. Eta Andolin Eguzkitza ura ikusi eta harengatik liluratuta edo esan zuen, Euskal Herrian egin dezagun alako zerbait, ez? Eta Euskal Herrian hasi ginen publikatzen Egatx aldizkaria, harik eta horrein dela 2 urte arte Euskal Idazleen Elkarteak erabaki zuen arte, aldizkari horrek ez daukala zentzu askorik. Claro, Euskal Idazleen Elkarteak erabaki hori hartzeko zer gertatu zen? Gertatu zen izan zen, aldizkaria elikatzeko, aldizkari barruan zer kontatua izateko lan handiak zauzkatela eta emaitzak askarrak. Zer gertatzen da, lehen Arantxa aipatzen zenuen, 80. hamarkadan aldizkarien mordoa izan zela eta moren gutxiago. Nik esango nuke, hori gertatu dela, 80. hamarkadan argitaletxeak oso gutxi zirelako eta gaur egun aldizkariak argitaletxeak asko direlako. Eta literaturaren industria oso finkaturik dagoelako. 80. hamarkadan hasi berria ginen, bazegoen ezjakintasun bat zer gertatuko zen gure literaturarekin, nondik joango zen, eta orduan, batzuk egiten zuten aldizkari bat, kuarrilatxoak zeuden, oso modan zegoen, batzuk egiten zuten aldizkari bat, bestek momentu batean, 82. urtean, aldi beran 4 edo 5 aldizkari zeuden, eta jende gazten mordoa zegoen idazten aldizkarietan. Gaur egun ikusten dituzu zerrendak eta esaten duzu, astakeri bada. Matias de ari zen aldizkari bat, eta ematen zuen elkarren arteko karrera modukoa zegoela. Norkin gozuen aldizkari trebeagoa, norkin gozuen aldizkari ausartagoa, norkin gozuen satirikoagoa, norkin gozuen sakonagoa, filosofikoagoa, zegoen alako, erreala eta alabez eta osasuna da bezala, ez? Eta, claro, zer gertatzen da, argitaletxeak sortu ahala, idazleak hasi zirenean argitaletxetan argitaratzen, ikusi zuten emaitza hobea lortzen zala. Zuk egiten duzu liburu bat publikatzea oso erresa da euskal literaturan. Ez da, edozer publikatzen, baina oso erresa da publikatzea. Ez da egin behar 580 orriko novela bat, 120 orriko novela batekin, eta novela publikatzen duzu, eta novelak lortzen duen inpaktua oso handia da. Gero novela hori gelditzen da liburu dendetan. Oso ondo gordeta gelditzen da. Gauza eusko aipatzen diuk hartako, behar bada nahi nuke etorri berriz Arantxaren galderarat, norden irakurlea. Hemen salan, eskatzen bat dugu gizoneri eskua altxatzea, ikusiko dugu emakumeak direla, zuek zarete irakurle, eta interesatzen zaretenak literaturari eta sortzaileetan gero eta gehiago, naiz asko ez zareten hausartzen eta hori egin behar den. Hori kontu importantea da, ez bakarrik hemen, baina Europan, Frantzian bereziki, hori gainetik emakumeak dira irakurleak. Eta idazleak gero eta gehiago, ez aski, zurazki, Arantxa errengo duzu hori, gogoratzen zira, garai batetan, emakume zain guti zen. Gero, norden irakurlea, uste dut, aipatu bezala, Euskal Herrian badakizue tribalismo hortan ez gira atera, enbeste, Bizkaian behar bada, Bilboren Babilonia hori atxakak aipatzen duena aurreratuago zarete, baina eman ezagoan gazteak irakurtzen dituzte, hanbestetara non Frantziako edo Europako bestseller horien sisteman, behar da idaztea neska gazte, apain bat, gai berezi batekin, saltzeko behar duzu provokazio puska bat, eta berritasun batekarri, hori gazteentzako eskaintzen dena, gero bazen ere garai batean, politikako
nahasketa bat ezela, eman dezagun erein edo elkarrek edo susak, zuten beren publiko berezia. Bazen ere Koldo Izagirren inguruko ezker abertzalearen literatura gogor komprometitu bat ere, uste dut, agertzen zen, eta bazen publiko bat urtarako, eta eman dezagun Nafarroan den, izena eskapatzen zaute beste argitaletxe batek, ezker abertzalearen publiko bati bezala, txalapartak eman dezagun, eta hola funtzionatzen zen, eta hori bada, gero gazteak aipatu zorretzen zira, aipatzen zenuen Lubaki banda hori eta saiatu ziren, 18 urteko gazte handana batekin egite aldizkari bat gazteentzat. Beran egia da, funtzionatzen du pixka bat, beran gero iraupena da kontua. Gero zer da aldizkari, literatura aldizkarien irauteko erranduzuk galdera badago nola mantentzen da, hor da diplomazia, pazientzia, badakizue idazleak normalki sortzaileak dira, artistak dira, eta horien karakterak oso bereziak dira. Gusalbu biztan da. Elkarlana oso zaila da eskolegian, dakizue, ez bakarrik politika kontuekin, menan pertsonalitateak, bakotxak badu bere fedea, lan interesantena egiten duela, bestekin ezen partekatu. Bada estetika arazoak, bada zuberoa ere aipatzen nuen hor dezagun, idazle zuberotarrek egina dute duela gutxi hau izeneko aldizkari bat, maule inguruan, elebiduna da, ez dugu aipatu behar da literatura aldizkarietan, euskara eta elebitasuna, hor ere gai importante bada, ez dakit hori, uste dut idazleen dako arazoa handia da, Euskal Herrian, Euskal Herri eleaniztu nuntan, guk beti presione hori bat dugu, zergatik ez frantzesez egin ere gauzak, hemen espainolera kasik automatikoki autore ezagunerek egiten dute lana. Batzu, mihi gaiztuek erranen dute ere egiten dutela hori espainolezkoa delakotz, beren omenaren bide nagusia, azken batean ez euskarazkoa, hori arazo bat da ere. Hori nork irakurtzen duen, gure aldean, guk uste egin duen, eman dezagoen, iparaldean badira 250 bat, pertsona euskararen irakaskuntzatik bizi direnak, uste egin duen adibidez, horiek izango zirela irakurle automatikoak, bat ere. 200 horietarik, badira 5 arpide duen, eman dezagoen, ez dira horiek irakurleak. Denetarik badanik esan ezake, literatur zaleak, irakurleak dira pertsona bereziak, ez dakit zuek nola definituko duzuen zuen burua, irakurtzen duenak badu maitasun berezi bat edo bide berezi bat idatziarekin. Eta hori uste dut badira gazteak zaharrak, emakumeak gehienik, baina gizonezkoak ere badira. Landerk marrastu digun panoramak esaten du. Euskal irakurlearen gehiengoa emakumeak direla, garela, eta emakume helduak. Horrek eramaten gaitu gaur egun literaturak gizartean daukan pixua aztertzera. Azken batean, literatura da oso jende gutxiri asko interesatzen zaion zerbait. Eta jende askori batere interesatzen etzaion zerbait. Egin gabe metafora gaurko futbol partida eta gaurko hitzaldiaren artean, hor sartu gabe, ezta? Eta horrek marrazten digu, merkatu hitzaluzienek ez du maite, baina ez dakit nola deitu, liburuak teorian erosi egiten dira. Hori, beste kontu bat da. Horrekin pagatzen dira imprentak, eta imprenta pagatzeko bederen, behar da, dirua. Orduan, Landerrek planteatzen zuen erleari buruz, hemen apuntatu dut beak idatzitako artikulu batian, hau hitzez esandakoa da, esaten du. Atera zenetik produktu arriskutsua iruditu zait erlea. Haren fintasuna oso estimuan hartzen dudan arren. Iruditzen zaio, hau ez da hitzez esana, finegia, jasoegia,
agian lau katu zibaritentzat, hau bai, lau katu zibaritak hitzez hitz hartua da. Idatzia. Errepikatzazu, markatu erantza. Baldin badaukagu, esparru txiki bat. Katu zibarita, markatu, esan duzu katu zibarita. Bai. Ez dakit denen, Katu zibarita. mena, arki da denentzako, zibarita zer den. Izan du debat bat aste honetan. Horrek marrazten du, esparru txiki bat, eta esparru txiki hortan, hori da, atxagak azpimarratzen du, eta Landerrek uste dut ere bai, hori da, arazo bat, ze gure mundua txikia da. Batek gazteleraz esan dezake, yo solo leo novela romántica. O esan dezake, yo solo leo novela negra. Hori euskeraz ezin da esan, ez novela beltza irakurtzen badezu, urte batzutan bat bera ez dezu irakurriko, eta horrengoan agian pare bat. Edo historikoa, edo noraino da gure txikitasuna arazo bat, hori da egiten dizuedan galdera. Niretzako handia da, ze lehen esatean nintzen argitaletxeen logika, ez da. Niretzako oso importantea da, ulertzea, Euskal Herrian oso jende gutxik idazten du, eta oso jende gutxik idazten duenez, oso testu on gutxi sortzen da. Testu benetan onak, benetan apasionagarriak, benetan gogoangarriak, benetan afizioa egiten duten horietakoak gutxi publikatzen dira. Eta zualin baukazu hizkuntza bat, non jende askok irakurtzen idazten duen, eta non argitaratzea hain zaila den, ze daukazu New Yorker bezalako aldizkari bat, non testuko uste 6.000 o 7.000 euro ematen dizkioten idazleari, idazteagatik. 6.000 o 7.000 euro. Beraz, idazle batentzat, New Yorkeren publikatzea da. Milaka eta milaka lagunek irakurriko duten segurantza, prestigioaren ikuspegitik zure karreran sekulako aurrera pausoa izango den zerbait, eta gainera diru sari oso ederra, ez da. Claro, testuinguru horretan, New Yorker bezalako aldizkari bat izatea oso aldizkari ona, eta beraz, jendeak nahi izatea aldizkari erosi eta irakurri, logikoa da. Gertatzen dena da, lehen esaten nintzela, Euskal idazleek ez daukate horren premiarik, horren zuzenean badoaz liburuetara. Euskal idazleok zuzenean liburuak idazten ditugu. Eta aldizkari batean idazteko aukera sortzen zaigu eskatu iten digutelako, esaten digute, idatziko zenuek aldizkarian, eta zure bizitzan hori da, alako istripu bat, esatezu, bueno, idatzikoet, eta izango da zure obra txiki bat, izango da zure, bueno, ez da beti horrela izango beharroa da, baina berez izango da, zuk liburuan emango zenuken ahalegina bin txikiagoa, azkarragoa, bapatekoagoa, kaskarragoa. Orduan, horregatik gertatzen da, gure aldizkariak, lehen Luzinik aipatu Lubaki Banda. Lubaki Banda zeuden Asier Serrano, Arkaitzkano, Jon Benito. Ze gertatzen da, horiek, nola bitere beraien nerabetzaroa utzi, eta idazten hasten direnean, idazten duten guztia beren liburuetara eramaten dutela. Zergatik, liburuak egingo zaizkelako berei errentagarri. Liburuak sartzen direlako literatura ditzen dugun industriaren, makinariaren barruan, izango dituzte kritikak, izango dituzte elkarrizketak, eta horrek emango die idazle bezala, ez etekin ikaragarria noski, baino halako etekintxo bat sentitzeraino badukara zentzua idazteak. Ez dela beti erresa, ez da beti erresa sentitzea, baduka zentzua nik liburu hau idatzi izanak, ze hau eta hau eman dit. Eman dit, estimu pixkat publikoa, elkarrizketa batzuk egin dizkiatelako eta belarria goxatu dizkiatelako, eman dit diru poxin bat, eta beno, hortxe gatu naiz. Berdin duta edo. Claro, aldizkari batean publikatzen dezunean, hori ere ez daukazu, aldizkaria badoa. Aldizkarian dago, aldizkariak ez dira gordetzen, aldizkariak ez daude liburu dendetan, ahazturaren bazka bilakatzen dira. Ez palin bada, antropologoren bada, atorlagero, edo ikertzaileren bat unibertsitatekoa, gero haiei guztiei hautsak entzera, nik bauzkat etxean igela batzuk, igela zoragarri batzuk, eta beno, ni bentsat plazer txiki hori hartzen dut, baina esaten baldin baduzu Peleni
beretzako igelan publikatzea gaur egun zezentzu okar, esango dizu, bueno, testu horiekan daude, galduta, ez da ginik. Idatzi zamanitu dena liburu batean, akaso hobeto ze gaur egun, liburu denda batera joan da, han egongo litzateke liburua hortxe, beste liburuen aldamenean, ez? Eta idazlea daukan angustia azken fina zin da, azturaren zera mamua, ez? Ez da hori daukagun angustia edo? Esatea, ez zuten ez gelituko lurperatuta liburuen azpian, ez? Zode, guk ikusi dugun gauza egia duke arazo nagusia da Euskal Herrian behar bada, idazleek estimu eskasa dutela alderatzen bali bada hori bertsolaritzarekin eman dezagun, momentu honetan, oso jende asko biltzen da, estimu handia dute, ez dute janen batzuk aski txarrak direla, benen ez dira literatur mailako tekstu hain fantastikoak ere, askotan, izan da, badago kantagintza, badago ohitura, bada euskaltasunaren, nortasunaren adierazpena, gauza asko badira, estimu hori bada. Gero nik ganezake, egia duk, erraiten dukan hori, behar bada aldizkariak galbide batzuetan joaten dira, mainan idazle baten dako guk askotan ikusi dugu hori, lehen urratsaren ematea oso garantzitsua da, eman dezagon, Pierre Saintziart bat, eman dezagon, 60 urtetan atera du bere lehen liburua, itxoiten zuen bere amaren heriotza, zentet zuen nahi amak ikus zezan, seminarioa utzi baitzuen, eta agertzen baitzituen bere kezkak apezgoari buruz, eta eman dezagon, ez baginu argitaratu, behar bada ez zuen jarraituko gogoratzen iz, hasi ginen bere bizikleta historia batekin, Euskal Herrian bizikletari ibilbide bat Euskal Herrian, oso filosofoa da bera, gero baseski biziaren bazterrean kezka horiek agertzen zituen, eta jarraitu du. Lehen urratxoren ematea, uste dut, garrantzitsua da, gure aldean behintzat, espazio gutxi da, hemen ere uste dut, eta konturatzen ari gira, mendezagon maiatz aldizkarian, gerota gehiago, hego aldetik ere heldu zaizkigu testuak, Nafarroatik bereziki, eta noiz behinkako batzu, hemen Gipuzkoat, hemen, barkatu, Bizkaitarrak Gipuzkoatik ere, badira idazle honak Bizkaian biztan da, Gipuzkoan ere, eta Araban ez dakitan beste, benen, ez dituk, eta beste ezagutzen, Nafarroan bai, egin dugu ardatz bat, hola, Baiona Iruñaren artean, beraz, estimu eskaz hori da arazo nagusi bat, uste dut, eta beti hori erraten dugu, baina egia da, konturatzen ez, idazle bati eskaintzen diozularik, argitaratzea lehen style bat, uste dut, estimatzen dute hori, eta gero, jarraitzeko gogoa bat dute, egia da, askok ez dutela ondoko aldizkarietan edo beste gauzarik egiten, baina lehen urratz bat da. Azken batean zer da galdea da, nola sortzen da idazle bat, garai batean bazen galdera hori, bertsolariekin ere, nola sortu alako monumentu handiak izan eta nola egin laiteke eskola bat bertsolaritzarekin, aipatzen algeruke literatur eskolak ere bideratu zirenak, eta emaitzak nola dira, batzuk egin dituzte urratz batzu, seuraz ere, eta hasi behar da nonbit. Gure aldean, eskuarak estimu pixka bat gehiago balin badu orain, alere urratz batzu egin, ikuste dut, maiatzen adibidez, asko hasi dira idazten, itxaro borda biztan da, gero Susan edo arkitaratzen duena, Aurelia Arkosak Pamielan, Pierre Saintziartek elkarrekin, eta oso ongi, orduan batzuetan frustrazio bat bezala dugu, lehen testuak arkitaratu eta salduko diren liburuak bestekin egiten dituzte. Ez du importan, espiritu nola egan, zabala gira eta gainetik ari. Orduan, hola, uste dut, egia da, arazo nagusia da, nola sortu idazle bat, nola ausartzia hori eman, hori baita azken batean, idazle baten dako, zer idatzi, heldu dira tripako minekin batzuk, edo amondio historio batzu, edo kontakizun batzukin, edo itzulpen batzuekin, hasiera da momentu garrantzitsu bat uste dut, eta literatura aldizkarien funts bat hori izaiten alda. Ez erlea bezala, hori idazle kontsakratuak dira egiaran kasik denak uste dut. Behinan, halere, lokomotora bide hori nun bit badu erleak, konzeptu leninista da hori pixkat bakizue, vanguardia bat behar dela gauzen ere emateko, eta etxemplua emateko populiari, ez dakit hori, atxagak hori kontsideratzen duen, menan, nik gauza ederrak balin badira, konforme naiz. Beste bentaja bat ere izan dezaken ere kasuan izan du, erleak adibidez,
niri atxagak eskatu zian tekstu autobiografiko bat. Eskatu zian horrelaxe. Eta nik ez nuen sekula horrelakorik egin. Idazten dezu zaren guztiarekin. Orduan noski zure oroitzapenak handaude, baina personai batek ditu, beste batek ditu, baina zuzenian oroitzapenak gordinik sukaldatu gabe nik ez nituen sekula erabili. Eta erabili nituen atxagak eskatuta, bertsolariari puntua jarrita bezala. Eta izan zen froga bat, eta ikusi nuen eroso muitzen itzala esparru horretan, eta gero liburu bat etorri zen. Eta beste froga batzuk ere egin ditut nik atxagarentzat, gero ondorio desberdina esan nahi dut, horretarako ere balio dezakeela. Agilan ahaztu egiten da, hori ere bai, baina liburuak ere ahaztu egiten dira, azkenean bizitza astura da, Egia da, nik azpimarratuko dut, esaten duzuna, hori presioniak egin behar dira idazlei buruz, eta hori aldizkariek egiten aldugu hori. Batzuetan argitaletxek ere, esango dizute, zure datorren zure liburua, gurekin behar duzu edo ez. Baina guk ez dakit hemen norbaitek bani badaki eman dezagun Joseba Sarri honain deri eskaera bat egin, zergatik argitaratzen du Pamielan, Erein, eta uste guziekin, eta hori presionatu. Zenta, batzuetan amesten baitugu, badakizu argitaratzaile bezala, norbaiten tekstu aipatu bat aterako dela, eta diru pixka bat eginen dela horrekin. Baina ez du importa. Badakit Einaute Txamendi bat, kantari bezala ezaguna dena, eta aske presioniak egin eta egin diku Maiatz aldizkarian testu zerrenda bat, berrogei bat tekstu, dena kontatuz edo, eta horrekin liburuak egin ditugu, eta nik oso pozik niz, ez zuen inoiz idatziko, ez balin bagenio galdatu, eta hori uste dut. Baina liburuetan egin zituen. Nik irakurri ditut Einaute Txamendi liburuak, hain zuzen liburuak llegatu zirilako. Bera talendu nagusia etxame direna da, historia kontakizun labur horietan impresionantea da, nik ustez. Eta lekukotasun bat izugarria, iragan Euskal Herri bat batzuetan, baina batez ere orain adibidez, ari da, bera pezgai bezala nahi zuten apaiz egin, bera borrokatu zen, eta bere maitasun historio batetarik libre atera zen apaiz gotik, eta horrek historioak, ez ziren argitaratzen ahal garai batean, eta egin ditu, eta uste dut gure testu batzuekin, oso pozin niz. Ez nik esango nun, aldizkari edo gure literatur munduaren, ez da, azkenean egiten dezunan aldizkarien balorazioa, ezinbestean egiten dezu literaturarena oroar, ez da, nik uste oso lotuta daudela. Eta literaturaren balorazioa egiten dezunean, azken baten egiten duzu gure hizkuntzaren balorazioa, eta nik uste hiruak azkenan lotuta daudela, ez? Eta Atxagak aipatzen zuen bere frakaso sentimendu hori barbada izango da gure hizkuntzaren frakasoa ere, ez? Gure hizkuntzak alde batetik handitzeko eta bera bizien gizartean beste toki bat egiteko eduki duen ezintasuna, eta baita ere politika publiko egoki baten bidez hizkuntza horretan egon zedin sistema kultural eta bultzada kultural egoki bat ez dena egon, inondik inorare ez oinarrizko hezkuntzan, ez unibertsitatean, ez literatura gure hezkuntza sisteman delako, guztiz baztertuta dagoen fenomeno bat, harrigarriki 2017 urtean. Ze bate pentsatu dezake, benoen literatura irakatsiko da eskoletan. Nahiko ondo, ez da? Horreaino iritsi gara, ez? Literatura irakatsiko da bastante ondo unibertsitatean. Horraino iritsiko ginen dagoeneko, ez da? Franco hiltzela 50 urte bete dira. 40 urte bete dira. Baina ez da, ez harrigarriki erantzuna da ez. Harrigarriki erantzuna da ez. Harrigarriki da erantzuna da gure gazte, gure aurrek eta gure gazteek berein hezkuntza urteetan non matematika eta fisika eta griegoa eta hori guztia heziketa fisikoa barne irakasten zain urte horietan ez zaila irakasten zer den literatura, ez zaila irakasten zer den irakurtzea,
etzaile irakasten zer den. Barkatu, gauzen belzteko oraindik gehituko diat, ipatzen baita iparalde egoalde hor, eman dezagun, badakit hemen literatur ikasketetan eta filologia, gogutako hitzen kuriosoa da, bena horietan ikasten dute, adibidez, Etxepare, mediku famatuaren tekstuak, eta badakit hemengo irakasle askok sufritu dute izugarriki horrekin, literatur tradizio ezberdina baita iparaldean, eta ez dute, sendiarazten dute beren ikaslei, adibidez, iparaldeko literatura ezin dela ulertu oso komplexua dela, badakit, ezagutzen dut irakasle batzuk hori aitortu zutenak, eta egan nahi dut, hizkuntzen kontu hori bada, batuarena ez dugu aipatu ere, erlea eta mendezakon batu klasiko hortan da, beren guk badakigu batu zehatzean egiten baldin badugu, galtzen ditugula irakurleak, eta gure arazo nagusia delarik, bizirik gordetzea, gure irakurle minimum hori, hori beste arazo bat da ere, beti bizi dena, iparaldean Euskararen ofizialtasunik gabe, eta neke askorekin, naiz gehiengo bat Euskararen alde den, baina besterik ez, orduan hori arazo nagusi bat da ere, eta... Nik ala ere, beti ere, niri, ez dakit, nasan ez, beldur handia ematen dit beti egitea, nola esango nizueke, halako irakurketa autoindulgentea esaten dena, ez. Alegia, nola geure hizkuntzaren da geure kulturaren egoera kaskarra den eta gu ez garen erantzule nagusiak, baizik eta beste batzuk, esan dezagun, gu ondo ari garela, eta guk gauzak ondo egin genituela eta ondo egiten ditugula, eta hala ere, ez dugula nahi dugun arrakasta lortzen, ez? Niri analisi horrek beldurra ematen dit, eta ez eroso sentiarazten hau, alde batetik daukadalako sentimendua behar bada gu ere tronpatu garela, edo guk ez dugula ondo egin, edo gure literaturak ez duela interesgarri izaten asmatu. Eta sentimendu hori ere badaukat ere. Alegia, enez esaten ari, euskal idazleok ez ditugunik gauza onak idatzi, baina esaten ari naiz oroar sortu dugun korpusa, nik ez dakit oso ondo zergatik, ez dakit oso ondo zergatia esplikatzen, baina ez dugula lortu, esango nizueke, demagun azkeneko 30 urteotako Euskal Herria, ez? Hartzen dugun, azken 30 urteotan izan den Euskal Herria, izan dela gauza asko lurralde ezberdinetan eta gertakari ezberdinekin, baina azkeneko urte hauetako zer jaso literaturak, ez? Ze azken batean literatura egiten duena da, kontatu zer izan den bizitza, ez? Idazle belaunaldi batentzat, ez? Hori izan da beti. Baina Euskal Herrian, ni sentimendu daukat, alako batean, idazleok kontatu ditugula gauza batzuk askotan, gehiagitan bezala, eta pixkat, demagun Euskal gatazka, ez? Beti, norbe lubakitik, eta ez dut uste gauza ikaragarri honak egin ditugunik alor horretan, baina eski beste alorrak ez ditugu jorratu. Ni sentimendu daukat, ezagit, hemen Bilbo adibidez, Guggenheim bat. Nik guatzen dut Guggenheim ere ikizenean, bakiztuen iskamia izan zen, ez da? 2.000 milioi zertan inbertituko ditugu? Inbertituko ditugu kulturaren partida bat jarriko dugu Guggenheimen. Alde, kontra, alde... iskamia ikaragarriak egon zian. Nik guatzen Donostira ailegatu zen olatu izan zen. Donostian Oteiza bera agertu zen hasiera batean publikoki kristonak eta bi esaten Guggenheimei buruz, eta beste zer. Nigoatzen behin, taberna batean genduen lagun batzuk eta etorri zen neska bat esan zian, esan zuen hor, Guggenheimen kontra gonden hor, sin más. Eta etorri zen neska bat eta esan zigun, Guggenheimen egon du naiz, oso polita da. Eta ni esan nion, eta zuk ezagutzen duzu Arte Ederretako museoa, Bilbon dagoena? Ez dut ezagutzen. Horan ez daukazu eskubiderik hitz egiteko. Holako, ez? Bakizu 18 urteetako jarrera erradikal horrekin, ez? Adibide bada, baina horri buruz, adibidez, literatura, eske bakizu, nire sentimendu daukat mundua horrela doala eta euskal literaturak eskibatu egingo alu bezala bizitza, ez?
gauza batzu bakarrik heltzen dituela, eta gero esaten dugula. Ba, euskal literatura gaizki dago, eske bai zute, hezkuntza eta horiena, pues claro, ez da, bueno, ba, edo horan, autoindulgentzia horrek beldura mate dit. Ez dit esan nahi berriro diot, dena aldrebesia zen dugunik, eta dena gaizki egiten dugunik, ez? Baina, zer robetoa daukagula, ez daukaz dudarik. Nik ez duk beltza izango bezala, ez dut uste egoera hain kaskarra denik, beti ari naiz, badakizu literatura aldizkari batean, idazle berriak beti bilatzen dira, eta esplikatzen ari naiz, baditugu eman dezagon, iparaldean, jende euskaldun berriak, fenomeno hori, Bretainiatik etorri tipo bat, euskara oso ongi baliatzen duena, Parisen bizi diren batzu, eta ni beti esplikatzen diet nola orain euskal literaturan badugu biztanda hizkuntzaren ezagutzeko tresna asko, eta hori oso interesata da, hiztegi berriak, guk eman dezagon badugu nola erran izeneko hiztegi elektronikoa, eta oso ongi egina dena, badugu la biblioteka bat, nik esplikatzen diet, eta egia duk denak ez dira gauza honak, baina bakoitzak aurkitzen aldu bere idazle interesgarri bat, maite duen literatura bat. Nik uste dut mundu berriak etortzen ari direla, orain abiadura handiarekin, ez dugu aipatu internet oraindik, baina ez da bakarrik hori, baina ni ez gauza asko badira, ari naiz pentsatzen Tolstoi bati, badakizu Tolstoiek 19. mende bukaeran errusiarek zuten azken batean literatura nazionalik oso gutxi, eta Tolstoien gogoa zen populuari, jendeari, bere naziotasun, bere nortasunaren adierazgarri izanen zen testu sail baten sortzea, eta hori zen, irakasle batek egingo zuen bezala, Frantziako 19. mendeko eskola guztietan, ziren tekstu izan dugu Victor Hugo, Frantzian eman dezagon, hemen ez dakit nola izan den, klasiko horien erabilera, eta horiekin nortasun hispaniar bat, frantses, rusiar bat sortzea, eta euskal literaturak zer ekartzen du hori da, ere galdera bat. Hor maiz esplikazioneak ematerat behartuak gira, askotan ez dakit zuek, baina zer balio du beste mail batean, euskaldun izateak zer ekartzen dio munduari, galdera hori pausatzen alda. Euskal literaturak zer ekartzen dio uste dut hizkuntzari lehenik erabilera bat, aberastasun bat, hizkuntza biziaraztea, badakizue mundu berrietan sartzen ari garela ikusten baduzue askoren hiztegia, duela 1 urte eta zerbait egintzena, eta gaurko euskara ikusten duzue mundu bat osoki aldatu dela, hitz asko galtzen ari dira, hitz berriak sortu behar dira, forma berriak, iparaldean hemengo literaturari, batzutan gazten literaturari begiratzen delarik ikusten da, nolako aditz, esan aldi laburrak baliatzen diren, eta ikusten da guk ematen ginen formari garrantzia handi bat, orain edukiari kontatzen denari forma gehiago ematen zaio, eta literaturak zer ekartzen du hizkuntza nola aberasten aldu, egia da hor erakaskuntzari behar da nola lotzen den literatura galdezkatu behar itaike, baliatzen denez euskal literatura irakaskuntzan, ez dakit ez hainbeste, iparaldean bereziki, pizkata antziak girela, beti ez nigarez, benen asarretan mintzatzen gira. Hola, azken batean, uste du literaturak asko ekartzen alduela hizkuntza bati, kantagintzak ekartzen ekarri zuen bezala, garai batean, indar izugarri bat, bertsolaritzak ere, eta hor neustuko literatura uste dut oso beharrezkoa dela. Eta mail askotan, eta guk gure mail apalean, uste dut lehen urrats batzu egin araztea gazte edo jende berri bati, gutxi da behar bada, itxaso handi horietan, baina urratsak dira, eta uste dut eskolegia urratska aurrera ari dela. Ni horrentxe bertan irakurtzen naiz novela bat, frantsesez, Virginie Despentes izeneko idazle batek idatzi du, eta izenburua dauka ez erotikoa. Ez, da norto, nola da, bueno. Eta jartzen dizu eta adibideu, oraintxe bertan mesanotxean daukadan liburua dalako, baina askotan gertatzen den gauza bada. Eta da ondorengoa.
Virginie Despentes idazle frantziarra, ez dakit nungoa den, baina bere historia kokatzen du Parisen. Eta da, protagonista da paristar bat, gutxi gara bera nire adina daukan, baina zarxeagoa, baina nire adinekoa gutxi gara bera, 45 urte dauzka. Eta zer daukagu komunean paristar batek eta nik. Bai? Zer daukagu, nola lortzen du Virginie Despentesek nik sentitzea kontatzen ari den historia hori nitaz ari dela, pixka bat. Zentzu batean, neurri batean, zati bat behintzat nitaz ari dela. Badago kritiko literari bat nire asko gustatzen dena dala Konstantino Bertolok, eta Bertolok esaten zuen gauza bat niretzako oso interesgarria dena, eta da, liburu bat irakurtzen dugunean, ez dugu idazleak kontatzen duguna irakurtzen dugu geure burua, liburuaren bidez. Eta horian niretzako literatura hobekien laburbiltzen duen kontzeptua ez da. Nola liburu batek irekitzen duen gure baitarako ate bat. Virginie Despentes liburu horretan nik nire burua irakurtzen dut. Nire burua irakurtzen ari naizen sentimentua daukat, naiz eta nik Virginie Despentesekin edo gizon horrekin ez daukadan lotura kulturalek, beste frantsesa direlako. Definitzen duk literatura zer den, azkenean. Bai. Esan nahi dizuana da, niri fenomeno psikologiko, literario eder hori, euskal idazleekin oso gutxitan gertatzen zaidala. Nire kideak direnak, eta iaia, esan ezake, kalean gurutzatzen dituan idazleak dira. Kalean gurutzatzen ditut, eta zer esanik ez horlako ekitaldietan edo. Eta irakurtzen hasten izenean, guk idazten dugun hori esaten dut, eta zergatik ez naiz ni nire burua irakurtzen ari hemen. Bagizu, eta badauka sentimendua, euskal literatura ez dela gutazari. Eta jarriko duzu eta adibide bat. Bueno, adibide bat. Ez dago bat ere ondo, ez da, idazle batek beste idazle bat aipatzea txarrerako, baina azkeneko bi Euskadi sariak. Azkeneko Euskadi saria, eta buruzari naiz, izan da Luis Garderen 36ko gerrari buruzko novela bat. Bai? Hots, irakurri dezaket nik nire burua liburu horretan? Ez da gindoa esan, ez. Ez dalako nire bizitza, da nire aitonamonen bizitza, ezaguna dudan dagoeneko gainera, baina bueno, ez dut esan nahi horretik liburu kaskarrala, ez da gutxiagore. Esan nahi, nik ez daukat nire bizitza irakurtzaren sentimendua liburu horretan. Baina aurreko Euskadi saria, izan zen Mikel Peruarenaren Zuzelaiak, eta oso liburu hona zen, eta oso ondo idatzita zegoen, eta behar bada oso ondo eman dago sari hori ere. Baina nik ere ez daukan sentimenduan nire burua irakurtzen ari nintzela, ez daukan estimulo hori nire liburua irakurtzen duen bitartean. Eta badukat, nolabait ere, sensazio hori ez da, idazten dugula, eta ez dakit oso ondo norentzat edo nik ez daukat sentimendua nire bizitza irakurtzen ari naizela nire literaturaren bidez. Hori esan nahi dut, eta zentzu hortan, gure literatura frakaso bat dela. Batek ez du, danok ez dugu irakurtzen gure buruan irakurtzeko. Irakurri diteke ere bai, beste norbaiten buruan sartzeko. Irakurtzen dezun bitartean, ez zarena izateko. Ez bakarrik zure burua, baizik eta aldik eta arrotzen gertatzen den buru bat bila ibiltzeko, ere norberaren burua ez da helburu bakarra. Baina guzti honek eramaten gaitu pitin bat urruti aldizkari literarioetatik eta denbora aurrera doa zuei eskatuko nieke azken hitz batzuk eta gero ia zuek galderak edo dituzuen. Bai, ni konforman izurekin, liburu bat hartzen delarik, ez da baitez bada zure burua hor aurkitzeko. Baina, egan ezake, Zuzelaiak eman dezagun hortan, asmatzen alduzu, zu protagonisten egoeran izan bazine, nolako jarrera izango zinuen, gogorazi behar da hori, 14ko gerra mundial hortako
historia bat dela, eta Baionako batez ere soldadu batzuen bidaia, funtsan nire aitona, aurkitu diat liburu hortan, eta hori bide baitzen, eta zer nauzu, ulertzea, besteen mundua ulertzea, ikastea zerbait, hori funts nagusi bat da, ere literaturan, ustuko. Nik sentimendu daukat gure literatura zaharra gelitu dela, eta zaharra gelitu den zantzuak etortzen zaizkigula behin da berriz, zantzua da gure irakurle taldeak direla helduak, eta beste zantzua da gure kezka direla gerra kontuak. Eta, claro, ez naiz gaitzesten ari, baina bai gaitzesten ari naiz. Zergatik, azkenean, zune balin badezu, eta horretaz ari gara, ezta? Ni hasierara etorrita bazpare argi gelditu daien ideia da. Autokonplazientea eta autoindulgentea ez izatearren esaten duan gauza da, bai? Horretarako. Eta nolabait ere arrazoiren bat bilatzeko non gure literaturak egin dezaken zerbait, bai? Bere burua salbatzeko, bere buruaren alde. Bai? Ez dit esan nahi, orain denak hasi behar dugunik idazten ziberpornoari buruz. Baina ez dugu gaizki baten batek idaztea. Ez dugu inork idazten gauzei buruz. Adibidez, gaur egun euskal inteligentzian da euskal intelektualen artean oso modako gai bat ona ekartzeko, feminismoa. Feminismoak baduka novela bat. Feminismoak. Bat, Enaiz esaten ari liburutegi bat. Badago novela feminista baten gora bera kontazten dituena, bere militantzia feminista eta ez da zer. Niri pixka eta harrigarri egiten zait. Nola, iristen diren fenomenoak, iristen dira olatuak gure bizitzan. Niri zenbat hitzaldi feministetan egon du naiz. 20 hitzaldi feministetan. Eta feminismoa badago gure literaturan. Baduk, segur, baduk. Eta mila gauza ezberdin badira, eta uste dut ere literaturak galdezkatzen duela jendea, eta hainu pentsatzen itxarobordak izan zian Euskadi saria, bere 100% bask horrekin, duk autokritika bat bezala Euskal munduarena, eta Euskal munduaren balore falsu batzueri egin begirada bat, eman dezagun, eta berdina, sabuespena. Ez baita espada hire historia, benen gure historia duk. Sabuespena. Ez bat dituk dene. Neustuko bada denetarik, liburu asko argitaratzen dira, barkatu. Ez gira isilduko. Azkeneko urtean, lenguan egin zuten, zehaz autorlakoek, lenguan, aste batzuk egin zuten, urteko liburuen zera, ezta? Balorazio bat edo ez? Zintzuk izan dira, bildu zituztenan aditu batzuk, eta, zintzuk izan dira, aurtengo liburuak, eta gertu zen nire adineko bat, edo ni baino gazteago zen tipo bat, eta esan zuen, nire ustez da hau, eta zan, Koldo Izagirreren, frankismoari buruzko narrazioak. Horan, ni sentitzen duana egora egiten da pixka desesperazio puntu bat. Desesperazio puntu bat zedikan da, nire adineko tipo bat, eta nire adineko tipo bat engatik espero duana da, ez aldarrikatzea literatura hori. Esan nahet, garai batean, lehen esaten genuen ez da, garai batean literatur kuadrilak eta zeuden garaian da ez egizer, segituan etorriko zian, Luaki bandakoak, baina 25 urte zarragoa zen idazle baten libura goratzea. Badakik, atxakak erraiten dik ere, literatura kontsolatzeko izan behar dela, eta imprekaziorako ere, eta uste diat tripako minak hemengo frankismoaren denborako gara horitarik ukaitea oso normala da. Izan ditugu gauza asko, eta gauzak ez dira bere ala galdezkatzen, aspaldiko 14ko gerrako kontu horiek aipatzeko, orain dira gauza horiek argitzen, desertoreak, orduko sofrakarioak, heroe ziren omen horiek, zirela jende normalak, kubezelakoak, historio batean sartuak. Baina Luzien, nik esan nahi dizuana da, niri ez gaizki iruditzen Mikel Peroenak idazta liburu gerrari buruz. Neri iruditzen zaidana da, ez egota beste Mikel Peroena bat idazten gaur egungo gai buruz. Ulertzen, alegia, balego Mikel Peroena bat, edo 2 edo 16 idazten gerrari buruz, gero egongo balira 36 idazten gerra kontuak ez direni buruz, gaitzerdi. Baina, nik esan dizuet, bi liburu horiek, hain zuzen, bi liburu horiek direla Euskadi saria. Alegia, akademiak
akademiak edo gure sari nazionalak goratu, laudatu, plazaren erdira ekarri dituenak, horrenik pentsatzet. Eske, ari bali bagara esaten, irakurle gazteak eta jende berria ekarri beharra, eta zer, eta literaturaekiko zaletasuna, eta proselitismoa, gure literaturen aldeko proselitismoa egin behar horretaz ari balin bagara, eta ari balin bagara urtero plazan jartzen, orain dela, 80 urteko gertakariak, Uste dut ulertu degula zer esaten dezun. Ote dago galderarik. Norbaitek zerbait galdetu nahi du? Bada, barkatu. Zila konturatzen dakizuen. Bai. Oso ezagun gau, zer? Luze? Zaude pixka bat. Luze egun gau? Hartuko dut naiz eta pentsatu elkarri entzun hausnarketarako, ez da galdera baizik eta hausnarketarako ideia bat. Lehen Luciana aipatu duzu, maiatz sortu zenean askatasunerako esparru zabaldu zenutela. Eta hori zen benetako ideia. Eta orduan, ni pentsatzen dut nire adineko, geure, adineko jendeok horrea sentitzen genuen literatura ez ezik baizik eta artea. Hori, 80 eta 10 hamarkadan. Orduan, nik ikusten dut orain nire alabaren belaunaldian, 20 eta gutxi urtekoak eta gazteagoak direnak. Agian ez da bai da ez datza gaietan, ez ezik baizik eta gaztek askatasuna zer benetan zer den ulertzen duten eta bere burua sentitzen duten gai bizitzeko, esperimentatzeko, sortzeko eta inoren eskutik ez ibiltzeko. Eta hori da, ni pentsatzen dut adibidez erakundek euskararen alde eta euskal kulturaren alde gauza asko egin dute eta oso ondo deritzot horri. Baina agian ohituta gaude, beti noren eskutik ibiltzen. Eta ni konturatzen naiz gaztek, bai, teknikoki eta ideien aldetik bai oso trebeak direla, baina ez direla ausartzen benetan moldeak, emandako pentsa moldeak, bizi moldeak, ez dakiz zer moldeak apurtzen eta saiatzen. Eta agian horregaitik geratu da hortik esparruik, askatasun esparroa geratu zaizkiain urrun. Askatasunak ez du esan nahi berdina, hori da garaiarekin, eta gaur egun gaztek uste dute oso libre eta direla, aske direla, osoki kontrolpean, beren telefono eta ordenagailu guztiekin direlarik, eta paradoxak dira horiek, eta iduridu... Netzako interesgarria dago eta orain dela gutxi libura publikatu zuen unibertsitateko irakasle batekin zuen tesi bat, zela literatura aldizkari buruz, hain zuzen. Eta han kontatzen zuen, hasieran aldizkariak sortu zirenean, kiston gatazkak zeuden, belaunaldien arteko gatazkak. Belaunaldi gazteak etortzen ziren aurreko belaunaldiak kanporatzeko asmoz. Koldo Izagirre eta Seizar Vitoria eta Arantxa etorri zirenean, ben asmoa zen, akademian edo kanonean zeudenak handikan botatzea literaturaren bidez. Eta bazegoenalako, eskerrik asko indako guztiagatik, orain bazoazte gu sartuko gara, ez? Belaunaldien arteko zea hori ezta. Eta gainera, askapen, transizioaren askapen borroka horretatik, ez? Eta nola gaur egun, gure belaunaldiak, askatasun ideia horren baitan nola bizi den, nola bizi den ez inor kanporatzeko baizik eta haien etxean arga itzaten. Eta hori da fenomenorik importantena, ez? Datozen belaunaldietan. Ez datozela, ez erraldatzeko asmoz, inor dagoen tokitik botatzeko asmoz, baizik eta dauden toki ofizial eta aldez aurretik ere ekitako horietan tokia egin diezaieten. Eta hori dela aldaketarik handiena, ez? Egia handia hori, uste dut. Gero,
Hartako elikatu behar da horlako jendea, albezela, irakasleen moldetik, espiritu kritiko baten zabaltzea, hori da kulturaren eginbide bat ere, ahal bada, benan, arantxa, ez da eratxa. Gero egia da, Euskal Herrian behar bada, azkeneko urtetan ez dugula ikasi edo ez dugula jakin desados egoten. Garai batean, ez da esan, bazegoen alako ikamika eta nik zuri esaten dizut eta zuk erantzuten diazu bat eta zilegitasunez ikusten zen hori, eta gaur egun gure literaturan bereziki badago hortan atzera pauso bat, ez? Ez dago zilegitasunik besteari ezer leporatzeko, beraz ez dago eztabaida literariorik. Gaur egun egiten dena da, nik haren aurkan nagoenez, ez diot ezer esaten, ignoratu egiten dut, eta jokatzen dut existituko ez baiz bezala. Hori esaten zuen tesian, honek. Hori da gure sozietatearen, gure jendartearen irudi bat, intolerantzia ikaragarria da. Hemen ikusten da prentsan eta gauzak zuri beltz dira, ez da besteen iritzien onespenik eta iparaldetik ikusita, hemen konturatzen gira. Nola alde batetik euskal mundua, gaztelar mundua, nola bere izia diren, nola gazteak eta beren ideia politikoekin, pixkat gutxiako behar da orain, behinan intolerantzia kultura honditik gatoz, ere. Hegoaldetik ere ikusten da, ez iparraldetik bakarrik, beste galderaren bat, edo bestela bukatzeko ordua daukagu. Partidua bukatua du, atletikek barkatu. Anaitasuna aldizkariak baukan zer ikusirik literaturarekin. Anaitasunak? Bai, ikusi behar da garai batean, badakizu, espazio oso gutxi zen, gauzen argitaratzeko, eta anaitasunean, orain, aipatuak diren idazle nagusi guziak, aritu ziren, ez dakit arantxaz, horretan txatu ziren. Baina ez, etzan bereziki literarioa, zan gehiago egunkari baten papera betetzen zuena. Gertatzen ziren gauzak kontatzen zituena. Ez bereziki literaturaren esparrukoa, baina bai, leku importante bat izan zuen bere sasoiean. Alderatzen alda, iparaldean herria astekaria, mandezagon, espazio bakarra zen, testu literarioen ateratzeko ere, badakite inote txamendik, itxarobordak ere, bere lehen testuak ateratu zituzten, nik ere, nahiz ikasle nintzelari, korrespontzal bezala, pauen, eta lehen urratsak egiten ziren, eta lehen urrats horien egitea oso garrantzitsua da. Mire esker zien pazientziagatik, denean. Eskerrik asko etortzeagatik eta hurrenga arte.